Zaila dakala, bai, baina danean daka zaila. Zaila daka papelean, zaila daka sarean, zaila daka leku danetan. Euskarazko produktu bat beti daolako baldintzatuta, produktu profesionala balin bada, baldintzatuta daolako laguntzetara. Laguntzai gabe ez dago. Bai, horatik ere bai izate duzu zeu ere, gure webunea ba, kinkalarrian dago beti, ze dago baldintzatuta dago bere etorkizuna asko diru laguntzen aldetik, ez? Ez badago diru laguntzarik ez dago produkturik. Berdin sustatu, berdin de. Ez dakit, hor dago produktu pila bat daude, diru laguntza joekin amaitze bali ma da, kaput, ez dago. Diru laguntza kentzen badia, edo ez badia onditzen, egun batetik bestea horrelako produktuak desagertuko liateke eta kabo, ez? Orduan, kinkalarrian bai, baina kinkalarrian dago bezala ere bai berria, edo kinkalarrian dago bezala, ba, edo zein euskal produktu, ez? Ez gaude merkatu arauetan, ez gaude ondo, ez dugu enkajatzen, ez? Azkenen, zenbat irakurla ezkau, zenbat balio du gure produktuak publizitatearen zat, ez dakit. Kinkalarrian dago, bai, baina euskarazko edo zein produktu bezala. Zarean ere pixkanakai, joa, euskeraz pixkanakai geha gero ezta produktu gehiago eukitzen, bai bertan sortuak, bai kanpoan sortuak eta hemen euskaratuak, noski beharrezkoa dela hortan jarraitzea, ez Twitterrekin izan zen azkenengo batalla esango dugu, ez, euskeratzeko, oain zuzeun hasi dugu Twitter euskeratzetik arago, trending topic zerrenda euskeraz izateko bueno, beste batalla hori, ez? Eta batallaz batalla bari gea pixkanaka dana euskeratzen, ez? Azke, apalabrados ere bai euskeratu zuten. Oso garrantzitsua da aplikazio horiek eta programa horiek guztiak euskeraz izatea. Ma aldi beren bai are garrantzitsua goda la irutze zaigu, nahi behintzat irutze zait, dauden aplikazioetan euskeraz jardutea, ez? Twitter euskeraz ez zegoenean ere, ba, euskaldun erabiltzaile pila bat zegoen, ez? Biak dira garrantzitsua, bai aplikazioak behaiek euskeratzea, eta baita edozein aplikazioetan, edozein webune, programa, zerbitzutan euskera zaitzea, ez? Euskaratzearen batalla irabazi izan, bueno, ba, borondatezko lan mordoaren ostean, eta gero Iñakiri okurritu zitzaion, bezala beste norbait okurritu zitzaion, baina beha izan zen artikuloa jatzi zuna, ba, hori, Trending Topic zerrenda beharrezkoa zela, ez? Beharrezkoa, zergatik, ba, aipatzen zuen agenda settinga, nola Twitterren puntako diren gaiak albiste bihurtzen dian, bai Espainian, bai munduan, bai edozein estatutan, eta guk ere, ba, euskaldunok ukizagun, referente hori, ba, gure gaiak hemen gehien arrakasta egin duten gaiak ba, bueno, izan daitezen agendan partez. Izan daiteke Espainiar Estatuan ondan gai bat pilpilean hemen ere egotea, zagit, Turismo Bizbal, adibidez, edo izan daiteke bertako gai bat izatea, baina bueno, orain hori zailduta dago, hemengo gai bat trenditopi bihurtzea oso zaila da, ez? Eta horrek pixkat aldatu, Twitterreko mundu horrek aldatu du pixkat kazetaritzako ze hori, ez? Hemen lortze baduzu gai bat trendi topik izatea, ba, bueno, ba, lortzezu hortaz eztabaidatzea, lortzezu edabide nagusiagotara eramatea, lortzezu pixkat bazterrak naztea, ez? Ba, bueno, bazterrak nazteko eskubide hori euskaldunok ere izan dezagun, ba, eskatu zuen Iñakik Twitterren trendi topik zerrenda bertako
trendy talk zerrenda izatea. Milaka euskaldun gaude sarean, milaka euskaldun gaude Twitterren ere, eta bai, esan duzu, ba, adibidez nik El Paiseko zerbait partekatzen detenean, normalean, euneko 80-an euskeraz partekatzen dut, ba, esaten dut, ez dakit noren artikulua honi buruz, eta partekatzen dut. Baina bai, badago jendea ere, ba, hainbat eduki gazteleraz partekatzen dituna, eta hainbat euskeraz. Garrantzitsua dana da, bueno, kalean egiten dugun berean, ba, sarean ere euskara erabiltzea. Eta eskatzea dugu kalean euskara erabiltzeko, baita eskatu beharko dugu, bueno, euskalduna danak erabili dezala sarean, bizibilitate hori izan dezagun, ez? Horregatik aipatzen genuen erreferenteak falta jala, erreferenteak gehiago behar ditugu. Bai, kazetaritzan, ba, kazetari euskaldunak, Martxelo Otamendi ez dut ikusten, adidez, Twitterren, bueno, ba, falta dizkigu referente batzuk, bai gaztaritzan, bai, ez dakit, trolak ere bazkagu euskaldunak, arlo guztietatik, soziologoak euskaldunak Twitterera, Facebookera, bloga iriki dezatela, ez dakit, falta sarean falta dira, bueno, pixkanak gehozta gehiago dazkagu, ez, baina arlo ezberdinetako referentziak, ez. Nik uste denok zor diogula Twitter euskara zeotea, ba, jende guzti horri, eta berdin Facebookekin, berdin bestearen batekin, ez? Naiz eta gero Facebooken kasuan adibidez, Eusko Jaurlaritzak ba, bere egin nahi izan duen itzultze hori, itzultzen egon dianak herritarrak izan dian bitartean, ez? Ez dakit, bai, guk ez deula, ez badegu egiten ez du inork egingo. Ez? Berdin izan zen bere garaian beste ekimen batzukin sarekoak ez dianak izan, ez? Berdin. Horregatik guk egin behar dugu. Ez dago beste bidei. Puntu ez dominioa garrantzitsua da, nola baita hemengo ba, identitate, kultura, edo gure gudenok batuko gaitun zeinu bat eukitzeko, ez? Garrantzitsua da, eta nik uste laizte lortuko dela, ez? Ba, bueno, ba, ongi etorri eta horrekin ere beste pauso bat aurre dugu gara.